Gabon eta ongi etorri denoi zer dugu zarete. Ez dakit hemen esan dugun, baina udan gaude eta hori gaur eta oroar egunotan asko nabaritzen da. Alaxe da, eta nik egunak damazkit esaten zarautzen eguzkiateako dela. Eta zarautzen eguzkiatera da. Eta antza bihar ere aterako da. Eta oso fuerte gainera ze Eusko Jaurlaritzaren segurtasun sailak biharko, besteak beste, alerta laranja ere ezarri du. Alegia, horremesteko beroa egingo du bihar ze gure begietako zurietako kolorea ere laranja jarriko zego. Beroa egingo du bihar, beraz, zaindu. Horretarako bai daudelako metodo batzuk. Adibidez, bat. Beitu, adibidez bat, ura. Daude hemen urkuri. Gure Iban Gartzia eta honintzen behita eta Jokin Aierre garai. Ura, lanatzako! Esan behar nun, oain entenitzezu Ana Urrutiak eta eguraldiko gure lankidea ze sentitze ben, ez te benien asmatzen egualdixek zen. Hori da, alaxe da. Guzkiata. Eusko Jaurlaritzako segurtasun sailak esan duelako, adibidez, metodo oma da, edo teknika oma da, beroari aurre egiteko, ur pixkatekin freskatzea oroar. Hori da, ura beti hori. Edan ura, eta ura. Bedenkatu dik egatu da, gaurko gora biotak saio ere. Ez naz tomate. A ber, gauza bat, guk freskatzeko ura. Ya está. Iban. Ya está. Iban. Kontuz, Iban! Esan atena da, bi hartik aurrea zueke urrasko eran, piztinan, ondartzan, bainatu eta fresko egon. Ba, gure ez duela bezala! Eta gaurko gehiaz, ez duzu zer esan da? Gaurko gehiaz, ez que gu oso fresko gaude. Horregatik ba? Zeba, bero datorlako gaurko gaia, oso bero. Itzengo dugu, zuri Iban guztako zaizu? Bai. Lehen ezketan egon eta uste gai hau guztako zaizuna. Lehen hartu dut gidoi bat ola eta eta da, harreman modernoak, kontuz, edo irekiak. Moderno, ireki. Dena asmatuta dago duela. Harreman kontuak. Hortigoaz. Zuk igual asko dakizu? Nik ez. Baina modernoa zer da modernoa. Guri gioian jartze zigun, harreman moderno. Harreman irekiak ez dira gaurko kontuak. Ez du, zabaldakizu. Zein daun, bero gaur. Izugarri bero. Gura rajidarea, baitu. Orduan, fresko eta behintzat alik eta freskoen. Tengo dugu pasarelako bizikoa ere. Jokin Aierre garai, honintzen behita eta Iban Gartziarekin. Kontu zure nagusia! Venga! Bero! Torre Euskal Herrira. Hala egin du gaur. Nik ja eraberan izateta Eta Iban Baita zuen, oso ondo. Vale. Gaur momentu ematean bakarrematik pentsatu du. Ideia hona izango da mire nogalesi ur arma bat ematean. Ez que regidariak eta dena daude en plan, meso ez mire zezin ezer. Eta beitu. Ez que hola matet, bai. Ez que hola, gombidatuak, ez? Bai. Bueno, gaurko gombidatua bai dela beroa. Hala da, ez? Bero jartzen gaitu, bero jartzen da, guapa jartzen da. Gaur, karri duen arroparekin freskoen akaso bera etorri da, baina zuek ere ikustazue eta entzuntzazue esateko daukan guztia, ze Albina Stardust! Albina! Eta alekin oiukatuko dugu gaur ere. Gora biotak! Oso gora ere, bero biotak! Adoski beraz, oso ondo. Eta gaurko kolaborazionea onduko duten kolaboratzaileak. Ui, honizia, zertzabiltza hor? Baina WhatsAppiatzen. Ez que berotasun da itzen dira, honintzat bero jarri da. Azken orduko mezu hori, norentzat izan den jakiterik badago nintzat? Niretzat. Grupo bat zen. Ezak grupo bat, egonaz idazten biharko bertso saioko aroari. Eta bihar nonariko zara? Gazteizen. Aiotz plazar ordu bat erdietan. Oso. Baitu oso. Eta idatzi didate aparkalekoa ea nahi dudan. Iruditu zait urgentea, ze bezala ibiltzen gara oso. Orduan erantzuten saiatu naiz eta harrapatu egin hau zuen. Eta zesan diozu? Baiet. Aparkalekoa bai. Aparkalekoa mesedez bai. Matrikula pasa eta jazta. Beraz, bihar bertxotan aritzeko seguru zara. Aparkatu ere ingo duzu alegia.
Oso. Saiatuko naiz. Esan behar nuen, harreman irekiak dituzten kolaboratzaileak ekarri nahi izan ditugu gaur. Gu oso irekiak, beti. Beti ere, besteak beste Iban Garziak adibidez, harremanak dauzka sare sozialekin eta honintzen bitarekin. Zer, badaukazu harreman bat? Nik harreman bat dauket, polita. Oso polita hori. Honintzen bitak aldiz dauka harreman irekia, for example, bere... Iban, argazkia teatzen nahi diazuri. Ai, Kaixo. Hola. Bai, ez diateratu hain. Agur. Aio. Aio. Ateako alde hau danok argazki bat deatekin. Venga, atea zazue selfia. Atea selfia zuk. Venga, etorri. Argazkiak. Eskaparatze. Ez neska, mendik. Bai. Venga, selfia. Venga, selfie bat. Uzi horren argazkiak eta egiten, eta gero ja. Jule, Ezotan bezala, gure jarraitzaileei opa diegu, azken zinien, guen egotea, eta ondo hortartartu behar dian. Osea, bueno, jarraitz, a ber, esan duzu, guk opa behar diegula gure jarraitzaileei guen bene egotea. Hori opa behar digute beraio guri. Lana, Iban utxizazue gaur, Iban, azte buru luze batetik dator, eta nahikoa iteuen bene egotea. Eta bakizu zein dauden gurekin beti? Ez dakit harreman modernoak ez, hauek benetan fiela dia. Hau daukate harreman bat gurekin, behar bezala, ondo, harreman ona sanoa. Euskal Telebistako harremana. Ander Elordui eta Harrila Euskarrena. Nerea Gasteizen eta Ander eta Harrila dauden Lizarran. Nerea, zer mozo bitza hortik? Ni Gasteizen hago. Bueno, egun bat besterik ez da falta bertako jaiak amaitzeko, baina hiriburuak bete-beteri jarraitzen du eguraldi hona aukitugu gainera. Eta orain, kuadrilla guztiak kalean daude, txarangak eta paparranda ederra egun guztian zehar, umentzako ekitaldiak, bertsoak, azoka, musika, kontzertuak, oraintxe Foru plazan gaude, iaia ez dagoela lekurik gaur untzak joko du 12an Foru plazan dagoen eszenatokitik. Eta gu bitartean txarangarekin dantzan jarraituko dugu, baina eguerdian gazteekin aritu gara hitz egiten eta galdera bat egin diegu. Geroago esango dizuedana, baina bueno, diru kontu eta zegoen gara hitz egiten. Ez dut zer gehiago aurreratuko, hor geratu beharko zarete nik bideo erakusten dizuedan arte. Dirurik irabazten dugun, eskerrik asko nire amazoa, jo, gero arte, ondo pasa. Bereak beti uste gaitu hor, ez duzti kontau nahi baina kontau gabe. Amua botatzen du, eta guk amuari koste egiten Bai, dugu. eta jaso. Bere beitari, enbeita, tak, hor garrapatzen gaitu. Hala, eunero zehozataka. Eta gero beste gauzat esango dizut. Ze? Iruñeko San Ferminak enduta, behar bada, ausartuko naiz esaten, Nafarroako bigarren jairik onenak direla, Lizarra. Oh! Ojo tafallarekin. Tafalla, oieta. Begira, Tafallara nahi zifezetara, baina Lizarrako, kontuz Lizarrako jaiekin ere. Nien nahi zeo, niñoiz. Eta bestela ikustazue ze kirotan nabiltzan Ander Elordui eta Xabier Orbegozo Arrilla 5. Gora Lizarrako jaia gaur. Ba, hori da, kontuz Lizarrako jaiekin segaurit nomen beroagaz, hemen arratsalde osoan zehar, giroa izan da, Nafarrak indartxu, jaietan fanfarria gora, fanfarria bera, iten dau beroa, non, gaur Arrilla fraka laburretan etorri dan. Oh! Nola. Zu fraka laburretan etorri zara. Bai, gaur lehor da bero, zer hemen, Lehor da bero, Bueno, Arrilla, zu Lizarran nibila zara. Bueno, herriko bestetan beino betian etorri jaintxo, bai, eta, bueno, hemen digan gorare, Urbasako basokor zeudek, eta hortikan entrenatzeko eurak, eta hortik hartzezkeu, eta beti zekau referentzin bat, Ona etorria zara, ez doan lortzen inoz, Arrilla hasta gara gertan dantza itea. Hemen atzean, olaia inziarten kontzertua dekogu, baina honek ez da behin dantza iten. Baina bai, dantza datorri dena gure bi partaideak, Raket de Maite. Ba, aurrean, neskak! Aurrera, neskak! Haupa, Raquel eta Maite! Hemen. Bueno, lehen guzinak dire. Arrilla, zapatilla honak azitorri dazkuz gaur. Bai. Etxo gaitzik ikan, aitzik ikiztago. Ez dakite lehen guzinan artean, nork uste dozingo dobela hobeto. Ba, bera. Maite. Humilla, ditu. Bueno, nor da, juerga gehien botatzen dauena. Hor, empate dago. Eta gaur lo gutxien egin duena? Ba, nik uste, agian, bai. Natzen dela, bera, lan egiteko. Bueno, ikusten dozue, parekatute, ea nork hobeto. Ba, Maite, zuk hartuko zu lehenengo sakue. Hartu erlekoa, kronometroa pres. Errenterian, 27 segundu dia, eta erronkako marka. Marka, hori da. Lasai,
Venga, iru. Osan dugu dela, Maite, eta? Vale, ba, gu hemen prest, Iru vuelta, Maite, Iru. aurrekoa goia, metrometroa, Kendu Hau, bete. erori gabe atzaka, Arrilla, kronometroa prest, Bai, iru. Di, bat, demora! Venga, ja! Venga, Maite, ja! Ja, ozan Maite! Begira zema jende inguruan! Oso ondo, Zako jautsi, Begira. Kezkatu gabe dago. Kontuz Maite, Zertarako estresatu, ez da, udan gaude. Herriko festa dira. Txertxe birikoa Maite. Azkeneko estresa Maite. Azkenak dira, azken metro zuretzat Maite, kontu erori da. Eta zaku hori ere, ari da, ja, bere lekuan agatzen ari da. Ja! Demora! 35 segundo. 35 segundo, Raquel. Lekusina gainditzeko bai? Ez dakit, posible izango den. Bueno, ba, ikustera goazen. Maite eta Hartu osan, zakua. Raquel. Raquel. Maite eta Raquel. Raquel. Venga, jazta, zakua gainean, orain jaizik ez egin. Baina aurrera, hartu du, Raquelek. Eta kronometroa prest. Bai. Hemen dizarran topera, iru, Bi. bat, aurra! Venga, Raquel. Oso ondo, Raquel. Vuelta. Maite azkarro ibilida. Txo, Oso ondo, 10 segundo, venga, Hortxe, Raquel! Maitek buelta ondila baitezun da Raquelek ez. Maite gamaika, zagabi segundu egin. Eta Maitek pentsatu bi buelta egin daia musatu Tipita, zuela. Zako jautsi, Lehen guzina ondo, Maite? Maite gordetzen bukaerako. Ekimen bete-betean, Raquel, azken txapan. Eta azken segunduak. Ja, zubera bateko. Hogeita segundo. Hogeita hamaika segundo. Oso ondo. Bueno, neskak. Ai, zubeitu zubajete beira, Luego. Después. Baina oso ondo biak, arrilla oso horrekaldi polita, indamen mendizarra. Itu duen beroaga soin iturri bile joan marko gara. Jadanak izertan, baguk hemen jarraitzen dugu orain bilatzen. Eta, orain hartzen. Eskerrik asko, gero mutilen erronkarekin. Bigarren saio batean, Lizarrako festetatik. Ez dakit kontura usteaten, baina esan du, hemen bera iteu lehor gaudetan egizen dut. Hemen urrasko dakau, eta online deten orduko, irurakin due. Zergatik ote. Mesedez, programa ontako zuzendaritzari eskakizun bat, kendu pistola mireni. Osea, bueno, Eta fris hori. lehenu honi joani etxea, pistola hau ematea bai. Kendu mereni oroar, mehatxagarria izan liteken edozein tresna. Bueno, izan daiteke bileteak botatzeitu noitako bat. Hau esan da, no, bales. Hau esan da. Mundua etengabe aldatzen ari da. Eta munduak imatea gu, eta gurekin batera, gure harremanak. Ze antza beste, dagoeneko herritarren uneko 5 omen da, harreman ireki eta egonkor bat daukan. Eta ez da, gaur ireki dut pixkat harremana, eta horretik neukana eten egin da, ez. Harreman ireki eta egonkorra, uneko 5. Bai, eta bueno, eta badirudi, naranjardia o media naranja hori alde batea utzu deula. Eta guain, naranjardia berrian mazedoniak gehiago gustatzen zaizkigula. Orotariko frituak eta dasatzen ditugula lehia. Naranjardia historiari begira oso gauza modernoa da, eta oso maitasun erromantikoari lotua. Zan nahi dut, guk ez dugu esan asmatu, orain betzen harreman irekiak dira modernoak, ojo kuidau. Leheno. Ojo kuidau, historiari begira, ez? Duela ez dakitzen bat 1000 urte, Grezian, Denak denekin, ja. familia Polimaitasuna gizonak gizonekin, andrekin delkartzen ziren, umeak egin behar zirenako. Alare esango bet gutxi iruditzezat, oso gutxi, 105 izatea irekia, Hori oso gutxi da. O igual. O asko da. Esan du, 105 irekia eta egonkorra. Zegero badago beste modalitate badala, irekia eta beste zatiak ez daki. Modalitate hori irekia da estalia, harreman estalia da. Harreman Baina irekia. gero baitere polimaitasunak, erlazio itxi, tradizionalak, swinger, bakizu ez zerran swinger. Bai, noski, bai. Esan bakizu zer da swinger, izango baliz bezala, atzoko gauza bat, hijo mío. Ba, ni gaur enteatu nahiz, porque interneten topa dute, A ver, Hombre, Ibanez. reportajea grabatzea gure antes de pentsatu dut. Nik esango dizut, Madrilen, Cardenal Silizio kalean daukazula lokal eder bat, swingerra joaten direna. Beste. A ber, ondo enteatu nahizen, swingera izatea da, gutzutan ni bikotea gea. Bai. Nik euki ditzaket beste gauza batzu beste norbaitekin, baina ez dukez. Bueno, normalean, No? swinger Eta berak ere bai, beste batzuk. hori da, swinger normalean da, interkambioak egite orduan. Vale. Swingerrak elkartzen diren lokaletan,
astean zehar egoten dira egun desberdinak. Egun batzutan joaten dira bikoteak eta egiten dute trukea bikoteekin. Beste egun batzutan joaten dira bikoteak eta neskak bakarrik. Orduan, Eta neskak beste nola deitzen bikotea- dira unikornio. Eta zehazti dakizuen beste asunto hauen inguru, Ba, urte asko ditu delako. Eta kazetaria delako, beste. Esan ez hori Madrideko lokal baten, baina Euskaldunok... Badaude. Baina oroar gure harremanetan eta nolakoa gara. Ez dugu esango moderno, baina aurrerakoia gara, betikoari eutxita bizi gara, tradizioan hiltzatuta. Bueno, betikoa ez. Da, Betikoa da katolikoa. Monogamia... Eliza etorri baino lehen dena desberdina zen. Bueno, honentzia etorri da gaur gure egidoia pixka zalantzan jartzera. Vale, galderak egingo ditugu zehatzago. Euskal Herrian zer gara gehiago? Harremanak bikote itxian izatekoak, ala bikotekide bat baino gehiago izatera jolasten dugu. Atribiko nintzen esatea, Euskal Herri osuen bikote irekisek ez diela iristen eunea. Osea, eunetik bera. Ba, nik uste dut oso erratuta zaudela. Eixo daudela. Eta nirea ez da bat, baina uste dut oso erratuta zaudela. Bai, ez dakit. Ez que nire ustez gero eta gehiago daude, eta asko daude, baina ez duenak esaten, ez da holako zertan esan berrik. Esan nahi, nik erlazio ireki badaukat. Zertako esan berrezu, zure parejakin dakaztu azkenian, zure, ez dakit, arauak, o zure gauzak, dezakazu zertan esan berrik. También os digo, nik bakarra Esan gabe nik uste gehiago dela Nik inguruan baditu gehiago, bai. Ez dakit panik, nik uste bakoitzak beria da. Eskilera peko harremana. Ez dakit. Baina hori ja da beti egon da, eta hori ja pizkat, ez dakit zelan, batzuk beti ez da izango, baina ja hori ez da ireki izate, hori da batzutan kabroi samarra izatea. Hori da. Guazen praktikaldia gertatzen da, ez? Harremanak ez duazela oso ondo, eta esaten dute, guazen probatzera harremana irekitzea, ez? Eta, hori ez da gauza oso logikoa ze. Oinarrizko harreman horrek ondo egon behar du, hortik kanpo ere gauza berriak probatu alizateko, baina harreman bat ez badago ondo, igual hori konpondu behar da harreman gehiago bilatu horretikan, ez? Bueno, ez daki. Inguruan ezagunik harreman irekirik izan duenik? Bai. Eta oso ondo dakien. Doakie, gaur egun benik ere. Nik ezagutzen ditut batzuk ondo doakienak eta beste batzuk harremanak amaitu direnak, ez direnak ondo amaitu, baina azkenean... Baina relazio dena bezala. Eta beti esatu harreman ireki ezakizelako harremana badakizelako harreman guztia dira desberdinak, eta azkenean bi pertsonanen arteko kontratu bat da, ez? Eta igual du irekia oitxia izan, bi pertsonaiek ez alde maia ondo ematen bizitzako arlo askotan, ez dela ondo bateako. Listo. Orduan, Ni ere kasuan ni liatu naiz harreman irekia dauken pertsona batekin. Ara! Eta Euskal Herriko jendeak? Ez da Euskal Herrikoa. Baina segitzen du harremanean? Claro, Euskal Herriko. Ez que ni bakizu zer pasatzen nik ez dut inoiz harreman bat. Osa, ni beti izan naiz, soltero. Eta oso posti bizi naiz, baina ez dut uste berdeunik, ez da? Eta ez da, zu ez altzaion... Ez da, ibili naiz, kostau zaite, gaur kostau zaite, pero claro, kostatzen zait gaur niri hautsa bateatzie, baina ibili naiz nire konfiantzazko Euskal Herriko tokixen, Donostin. Eta galdetu dut, jendik, abertze iritzi dauken, harreman berri hauen inguruen, guazten ikuste abertze zan dut. Bueno, berri. Bueno, berriak. Ja, maitasuna bizitzeko modu asko daude, batzuk parejan bizidia, pareja tradizionala, beste batzuk pareja irekia daukate, beste batzuk polimaitasunian bizidie, baino Euskal Herrixen hain modernuek algea eta jendik ez erlazio mota dauzke, guazten ikustea. Ti, ole. Behitu ze politia pareja hau hementxe daude jarraitea, latua jaten zerrena da latua. Braunita kafia. Ai, que bueno, ni kafeana gustatzen sobre todo, emango jazu pixkatola. Ba, que bueno, que rico. Barrakilu da honena. Mira ze politia estampa. You are parej, you are enamorated, you are in love. We are in love. 40 years. 44. Berrogeita urte batea. Ez dakit nola aguantatzen jana beste denbora, pareja bat. And how you want this person? Osea, how? Ricos, karo. With love and patience. Pazientzia importantia da, patience. Yes. Yes. Ole! Tradizionala zeate, o you have irekia, abiert. 44 years ago, we just married kids. And five Granditzen jaute, ez dira esiltzen, ze ondo, ala ba. Where are you from? Congratulations. Jo, eskerrik asko, bai, eskerrik asko, kongartu. Neri zoriontzera izat. We're from Latin America. Beira ze ondo, bai, itzen jaute, bai, bai, Jesus. Nungo ezate? Pasei San Juan. San Juan, ze hor, arraunien eta aski biltzen zeate? Ibiltzen jago ez. Zeate, bikotek idia zeate, laguna zeate, derrepente zita baten gaude, zer da hau? Andrea eta gizona. Zuek erlazio tradizional bat zeate? Nubeaz,
Antiguolakoak. Bai. Sandu naiz, Barquero de San Juan, San Pedro, bizi guztian, San Pedro de San Juana, 54 urtean. Barkuen. Bai, txalupa, ja pasatzen. Eta barkeru izendazuk ligako zenuke bazuk horrezta. Zuk adarra jarraizko zuzura Andria egunen baten? Ez, gu oso konpontzeka. Beak ez dure. Oso. Eta batzuk bikoteakin, beste batzuk bakarrik ikuste dugun bezala, hemen. Muy bien. Ze klasetan ligatzea gexena? Matematikako klasetan, historia, plastika. Euskeran. Bueno, eta plastikan. Euskeran da plastikan. Euskeran da plastikan asko ligatzea. Claro, aditz eta aditz artien, eta plastilina artien hor badao. Larrosak eta lorak eta jendei erregalatzi gustatzeko. Neri ez ziat inor zerralatu. Bai, jende asko etortzea. Bai, jendeak inbertitzeu bere maitasunien. Bai. Eharrak usexe, dena Euskola Bela, Euskal Baserriko produktua. Oso ondo, Pat. Bai. Zertanako da. Bai. ETV2, ETV1. ETV1. Bai. Zer relazio monta dukezu? Poliamoroso. Zer zaten aizea? Jo, poliamoroso, pues, emakumea, gizona, edo zer gehiago. Bai, ose, igual, irukote bat, hori. Laukote bat, de repente. Ere bai. ¡Qué moderna! Telebista gaur edo? Gaur gauean, behaz zer Bai. Ah, vale. Zure gizonai, emakumeai, o a la otra, al otro. Olastiko jendea, bueno, tikutara. Revolucionaos. Bai. Esan du plastilina, ez? Topatu dut. Plastilina. Kostatzai topatzea, polimaitasuna zeuken pertsona bat eta topatu dut, Nafarra zantipago gaina, muy maja. Bai. Eta plastikan eta euskeran gehienan. Hori da, plastika, ni hemen ez dakat plastilinak baino. Uste platano hauek nahiko... Platanastika, bai, ondo. Bai, plastikan. Eta platanoan, katzoko lema. Bai. A berriz, lehenengo ze hori? Ba, baina ez du nahi platanoarena, ez nahi du diakoran geratzea erakusteko amaia guztiak aurrezera. Aurreztiak zenbarabi daitezketen. Ze lotura polita Nogales, eskerrik asko. Ze kolore dara mazu gaur begietan? Horretik indez! Ze kolore da hori? Horia eta beltza. Baina oroar, zeintzuk esango zenuke direla urtengo koloreak, Jokin Aiarre garai? Bueno, zalantzari gabe, arroxa, nola ez, Barbik eragin duen sukar hori onintzak ez du partekatzen. Eta nik esango dut... Hil, dezagun. Arroxa maite dudala. Arroza bai, Barbie ez. Baina, fenomenoak daukan gauza hona da, gizonezkoak Euskal Herrian arroxa jazten hasi direla. Hori garrantzitsua da, gero pelikura, bueno, beste bat zaino dugu. Barbie egin behar da. Baina koloreak erabiltzen ditugu arroxa, eta gero beti bezala, marrak, toke marinero hori, urdina, kolore pastelak... Bai. Nogalesen begietako marra hori bai, makillajetan ikusi dugu kolorea, baina gira, kalera irten garela ikustera Euskaldunek ze kolore erabiltzen ditugun. Eta sorpresa izan da, baina bai, Euskaldunek kolorea erabiltzen dugun. Gora kolorea! Gora arroxa! Zuek koloreak erabiltzen dituzu, Bai. Hori ohikoa da Euskal Herrian. Bai, bai, lehenez. Urte guztian zer edo udan animatzen gara gehiago? Igual negun gutxixo. Zu kolorea erabiltzen duzu? Bai, oizke da oso, bueno... Baina ikusten dut, kolore bizi bat aukeratu dezula, berdea, zer da, morena zaudela hola gehiago igertzeko? Oize, hombre, ez dago pizkate, Zein da zure armairuan gehien errepikatzen den kolorea? Arroxa. Arroxa, baina orain modan dagolako Barbie batik, edo orokorrean arroxa gustatzen zaizu? Orokorren arroxa. Eta zure kasuan? Arroxa baita, eta txurie. Ni Goierri aldea jute banaiz, galdetze bat arroxaz jazten diana, jakingo dut zeintzu zaten. Bai. Goierriko Barbieak esango dugu? Bueno. Kalera irten gara koloreen bila. Zein kolore erabiltzen ditugu Euskaldunak? Gure paletan kolore asko daude eta gorpuzkera azal bakoitzari kolore bat doakio. Adibidez, zuetanik, txuriak garela. Ze kolore esango zenuke guretzako dela egokia? Baireik ez da esan. Gure kasuan adibidez, kolore hotzak edo kolore deigarriak direnak. Pastel koloreak eta ez, ze badakizu ze pasatzen den, Kasper bezala ikusten garela. Ez bilu hortako badaka ondartzako. Bai, hola, kolore txua eta deigarria. Bai, indiatik anekarria. Nahi eta pentsatu duzu gaur total look horrela txuri bat egitea? Bai, laneko elkarrizketa bat nekalako. Nik esango dizut aukera hona dela, ze txuriak ematen duela energia, purutasuna, eta elkarrizketa baterako egokia da, Ez
eskerrik asko. Basangoet, gazte gutxi topatu ditugula olako moderno jantzita gaur, eh? Ah, bai, eh? Bai. Bueno. Eta hemen topatu gara, nola diazuen izenak? Loli? Puri? Loli eta Purikin doazela moderna, eh? Estampatu marineroa eta arroxa, Barbie bezala bain modan jarri dana. 8 urte eta honek 50. Osa, que hain helduak, gazte jarri zaizkigu eta dotore ondartzan juteko. Gure platoan ez dakit ze kolore... Ez dakigu. Gure platoan ez dakit ze kolore... Hartu, Iban, mesedez. Bai, hartu ingo jut. Arroxa, izan leke? Arroxa dago modan, ba... Ez dakit zergatik. Ba, arroxa orduaz. Arroxa esan da. Arroxa erantzungo du, arroxarekin erantzungo du. Barbie gatik esan dago? Izan diteke, bai, Barbie gatik. Nik duda badauket, Jokin, nire azala kontuan hartutan erizo kolore, gatzat ondo? Baitu, zuri kolorelak kalidoak esaten da, zen nola, moreno zauden, da dibidez, urre koloreko joia jartze baituzu, horrek galduko izu zure morenoa gehiago altxatzen. Baina pitxiak udan, bihar egingo duen beroarekin adibidez. Hombre, bihar jartzen badia onak izan behar dute, ze urrak eta bero gutxiago hartzen du, baina metalezkoak baldin badira, biharko ez dira gokiak. Barkau, baina eske ez dakit, zuek konturo zaten, baina gaur, guzton publikoa. Gaur gaude betu, kaso Eta nere bai. Hola. Kaixo. Eta badakizunen daukagun publikoa diadi? Ja. Bueno, publikoa esatea gehiagitza da. Gasteizen. Non daukagun besteak beste gure erreportari maitatuenetako bat adiadi? Bai! Arabako bihotzean Gasteizen. Nere amazo, esaiguzu, konta iguzu, zer berri Gasteizen. Kaixo, ba, Gasteiz ere kolorez betetago, Bertako jaiak oso parranderoak dira, jendea ez da nekatzen, hemendik aurretik ari dira, kuadriak eta txarangak pasa, eta ez dakit zenbat txaranga dauden irian orain simultaneoki jotzen, igual 11 edo 20 ez dakit zenbat ikusten dudan, agian berdinak dira eta bueltak adabiltza, orain Foru plazan gaude, hemen jendeare bai lasai dagoelako afaltzen, badago jende zibilizatua, parranda agian gustatzen zaiena, baina deskantsua ere hartzen saiatzen direnak. Gero gainera jendea dagoneko lekua hartzen dabil untzaren kontzerturako, hemen atzean soinu frogetan aritu dira arratsalde partean, eta 12an hemen gazteak organizatua gainera, untzaren kontzertua eukiko dugu. Baina guk zalantza bat geneukan, ze parranda gustatzen zaigu, eta, jende gaztearekin hitz egin nahi izan dugu zein den haien aurrekontua parranda egun baten, eta Gasteizeko gaztetxoekin hitz egiten aritu gara. Ikusi bideoa. Udak luzeak dira, parranda ugari daude eta dirua gastatzen da. Ikus dezagun Gasteizko gazteek zenbat diru gastatzen duten parranda gau baten? 20 euro. Nahikoa da parranda on bat botatzeko edo ez? Gasteizen ez gutxi. Nik Gasteizen 20 eurokin da afaria merke batekin ondo. Pizka bat gutxi, baina azkenean bazkari asko daude, jateko ere, así que... Niretzako asko, ez duelako ia ezer gastatzen. Pizka bat gutxi. Gainera pegatina guztia erosi behar da. Gutxi, oso gutxi. Oso gutxi. Zenbat diru gastatzen duzue parranda gau baten? Matxo 50. Eta egunero 50 euro gastatzen dituzu? Egunero ez, baina normalean bai. Más o menos 50 euro eguneko. Baskaria eta guztiz badaukagu, igual 30 edo pizkat gehiago, igual bai. 50 eurotik goruntz. Agian 15 euro edo horrela, niretzat asko da, 30, 40. Bai, gora, bera. Egun batzuetan gehiago, beste egun batzuetan gutxiago, baina bai, 30 edo. Zertan gastatzen duzu zuek dirua? Ez dakit. Fruta, ensalada bat, ez dakit, oso sanoak gara guk. Jaten, zerbait edo horrela, baina... Ba hori, betaurrekoek, hau, oso polita dela. Betaurrekoak, abanikoa, edatekoa. Gutxi gora bera, Gasteizko jaietan zenbat diru uste duzue gastatuko duzuela? 200. Baina 200 euro. Jai guztietan. Gu diru ateratzera goaz, 20 euro gutxi denez, diru gehiago beharko dugu. Ondo pasa eta gutxi gazta. Edo asko, segatik ez? Bakoitzak daukana. Hori da. Oso ondo ba. Bueno, mi esker. Gazteizak marko da parrandan? 30 euro, Bazkaiakin. Bazkari eta guzti? Bazkari. Ikusten dut Bazkariarekin edo Gasteiz oso merke dago edo gutxi da. Bazkaria baldin bada.
Norbait dator. Bakarren bat dator. Nik badakit nor dator. Nik ez, eta bakarren. Eskatutziko dio Jokin ahi erregara, eskerrik asko Jokin. Gero arte guapo, bi muxu. Zeinato. Ala. Oiane Mendizabal. Oiane Mendizabal. Mendizabaleneko Oiane. Gabo non etorri. Kaixo Oiane. Hola Oiane. Kaixo Oiane. Oiane gaurtan ere gonbidatua. Zurea bakarrik ez. Bai, nik dakit. Ez dautzezulako. Baina orain ja, da denon Euskal Herriaren gonbidatua. Hori bai. Zer nagoz Oiane? Ondo. Bai. Neska... Osartuko naiz esaten badakit, da? Ai, behitu benetan, gaur norbaitek asmatzu alde bau, bari joa mendik. Ni badakit. Ya está. Venga. Esan dut. A ver. Albaitaria da. Ez. Toma! Nik uste dikeula lana, teek eta, belarrak eta saltzek eban den da. Belarrak? Belarrak? En plan, una herbolería. Herbolería. Belar den da, ere, dei, dakieke. Belar den da. Jokin! Ba, nik ikusti dutela animaliki nola niteko tankera. Esan dut albaitaria. Nik uste dut kutsabankeko... Oiana gaitu dio, ez? Ez du zehaztu zer, baina... Oiana, zero. Etxean ez dakit nola zabiltzaten, baina lehenengo pista emango izan. Ez du asmatu, urrun gabiltza. Lehenengoan. Lehenengo... Galdi kontzaitu. Pista. Oiana, iraganean bizi da. Historialaria. Arkeologa. Ni? Izan dut? Bani joala, bani. Listo. Asmatu? Bai, asmatu itezue. Ba, ez que Zer zenek asmatu? Oiana, zure lanbidea da? Arkeologa. Arkeologa, ala! Oso ondo Jokin. Bengoagatik ez du honintzak asmatu, Eta aspaldi ez dut asmatu. Ez zu maurotik itziko behar. Zer dela, eta esan duzu ba arkeologo? Ba, aintzinan bizi delako eta azken aldian Euskal Herrian indusketa asko egiten ari dira, ez? Orduan, bueno, bazauden hor pizat. Oiana! Aurkitu zenuen Irulegiko eskua? Ez, nik ez. Nire lankide batzuk. Beira. Leire Malkorrak? Bai, nik Leirei elkarrizketa inion herritxikin. Ezagutu nun eta bere eskua ikutu nun eta ordutik eskua hau ez garbitu. Baina orduan zuere antzen biltzan Sorionekure mobide hartan... Justo Irulegin ez, baina orain han banabil, bai. Hori da. Egiten. Oian da Arantzadiko arkeologia saileko kidea. Eza? Hori da, bai. Kontatu gehiago. Bai, hori da. Ni orain txebertan abil justo Irulegin bisita gidatuak egiten, baina aurretik banago Zalduan Auritz eta Auritz Berri tartean dagoen beste gune batean ere zuzendari lanetan, eta hortan bai. Bueno, galderak, ze... Bai, ni galdera bat. Zein izen da inoiz indezun aurkikuntzaik potolona, recuerdo politiana daukezuna, zure bihotzin gorreta daukezuna? Hien bali mazu bat, ema, klaro. Bueno. Hoi, askotan galdetzen digute kazetariak eta hola, zinda. Beira, ez kazetari oso ona, nahi. Oso ona. Ez daukatola objetu zetz baten recuerdo, orokorrean kanpainak izaten dira onak edo txarrak, talde bagealako, orduan ez da zeinek topatzen duen zeinek ez. Taldean lorpena dira, orokorrean. Baina pertsona ona da. Zuan zaudenean induzketan, noiz dakizu, hemen bai, zezuek, lurra eta lurrak entzen duzu zerbait aurkitu arte, baina momentu baten astiro garbitzen hasiko zarete. Bai. Noiz dakizu, hemen tomatea dago. Usaitzen dugu pixkanaka ikusten denean ja ibiela azaleratzen gauzak eta pixka bat delikatu gojun behar dela eta bai. Azkeneko galdera bat inberdet. Ondartzen asko ikusten dut Euskal Herrixen baita ere jendia ibiltzea, ba, hola, asunto batek. Zasi arkeologoak, bai. Etxeko arkeologoak. Bai, hori ere arkeologia da, indusketa bada, zer da. Hori da Gasteizera joateko parrandan, 20 euro baino gehiago. Hori da, justo arkeologoen gandik urrunen dagoen ofiziotako bat, azkenean oso kaltegarria da, objetuak atatzeituztelako beredeko testu edo testingurutik, eta guri benetan, eta denoi lana ikeragarri zaitzen digutelako traba jartzen zutela. Hori orduen Euskal Herriaren mensaje bat, ez da inbear. Ez bili, niu. Edo giltzak aurkitzeko. Baina listo, giltzak aurkitu eta listo. Eintzazu, zure galdera... Galde dezaket? Galdetu. Mesedez. Galdetu, mesedez, eharra ematen nahi da zuen kulpatik. Bueno, ai esker. Betiere. Baita ere. Irulegiko eskuaren aurkikuntzaren ondoren, Euskal arkeologoak sorioneku, zarete? Bai, izango nuke. Bai, azkenean horren inguruan eta muitudan guztiaren gatik, arkeologia berriro ere foko mediatikoan jarri da, eta nik uste hori onuragarria dela denontzako, ze azkenean pozgarria da olako aurkikuntzak itea, bai hizkuntza, iragana, baina aldi berean ere gure lana pixka baloratzeko, ze ez da oso ohikoa, eta nahiko prekarizatuta dago, orduan
ongi etorria da. Gero hor interpretazioak eta daude, baina zure ustez ere hor jartzen duena hori da, zorioneku? Ni behintzat konfiantza dukat hor adituak diren pertsonetan, eta aurrera horrekin. Esango dugu bai, hori da bertxio ofizial. Ni beste galdera bat, zein izango litzake zure ametxetako indusketa bat? Zer lekutan nahiko zenuke egin? Lekua baino gehiago esango nuke, lantalde on bat, gironean, jatorrean, segurtasun batekin jakinda ikerketa horrek aurrera jarraitzeko finanziazioa izango dula eta bartze, lehen esan du kutxako langilea nintzen kutxabankeko edo, eta zoritxarrez muga hondiak ez ditugu finanziazioa dela eta, orduan, nun baino izango zan ze kondiziotan lan egitea. Baldintza lasaietan. Belauneko bada ere, zenzuek askotan mintzat belauneko aritzen zarete, belauneko baina duin, ez da? Hori da. Nik esan berretzen ni txikitan, nik ez dakit zu noiz hasi zinean oin dingoiz golde, baina txikitan zestoan, indusketa asko dute, eta beti daude, esaten nuen, nik eta ite, horrola. Eta gero ikusten nuen, egun guztia zaudera eguzkitan. Eta makurtuta, eta esan, etzen. Oie, dira oiane eta bereaz. Bai, baina txikitan gustatzen zitzegun, eta jute ginean ikustea, zu noiz hasi zinean, noiz jakin zenun, onta lanbide hau izan nahi zenura. Bai, gia esateko jende asko pentsatzen du, txikitatik izango zenun gogoi edo arroi, eta aldiz ni behintzat, karreran hasi arte, arkeologiarekin naukan interes berezirik, eta hor izan nu lehenengo hartu emana lehenengo ikasgaietan, eta ondoren Arantza Izintzia elkarteako kide batek gonbidatu ninduen Amaiurreko gaztelura, eta bertatik bertara ikusi nuen, gustatu zitaiten, eta pixkanaka murgiltzen jo nintzen. Arkeologian zein da zure aro gustokoena? Erdi aroa, greziar filosofoak, Asterix eta Obelix? Bueno, ni batez ere erromatar garaian espezializatu. Asterix eta Obelix, pixka bat? Bai, pixka batez, oi. Atope, bai. Azkenengo galderatxo bat inaik, esker. Zuk ikarri duzu gomiatu. Bale. Zorioneko eskua eta gero, horako beste aurkikuntza bat egongo litzake, badakizu ez zerbait aurkitu nahikela, ez? Zergatik, ez? Atea baldin bada bat, gehiago ateratzeko ere aukera gongo da, osake optimistak izan barko dugu. Hondi bizitza luzea da, ondaka. Edo igual ja aurkitu duzue eta Irulegiko eskua bezala oraindik ere dago nonbait isilpean gordetan. Aurpegiak uste gaitu, pixka. Orduan, hemendik aurrera ere, arkeologia jokopean, egin kasu arkeologiari, jarri dirua hor, eta izan gaitetan... Kutxabankekoa, eta nahi eskatu. Eskerrik asko etortzean. Eskerrik asko. Plazera handi bat izan, eta segi hortxe, raka. Motxaite hau, nik gauza gehiago jakin nahi ditut. Bestela jarraitu, nun ikuselaike... Arantzadin, oroar. Baina, sare sozialak eta? Bai, hor Arantzai baditu, bere Instagramiko kanala, Twitterra, Facebooka, eta hor daude gure albiste guztiak, ekitaldiak, eta... Etxetik atera gabe ere, ikusten ezake haiek zuzenean egiten guztia. Eskerrik asko, benetan, eta guain goaz... Beste aurkikuntza batzuk egiten? Oida, Lizarrako aurkikuntzetara zehatzetan mea. Ui, beti zerbaitekin. Beti aurkitzen eta gaur, euritanta bat aurkitu duzue, ni euritanta banitzateke meroango lurriuntago nintzatelako iten deuen beroagaz. Bai, hemen Lizarra, badakizue naiz oso jota bezlari ona, ez dakite nabaritzen den, baina jotak izan ditugu lehen eguerdi partean arratsaldean hemen Lizarran. Baina ez dira soilik jotak egon, ez dakit segertatzen den Nafarrekin, baina egiten zuen beroarekin, jentetza asko izan da hemen. Fanfarria ere izan dugu, eta dantzariak ere izan ditugu. Joan gaitezen ikustera. Bueno, ikusten duzu hemen Lizarra aste arte guzkitxu honetan musikarekin hasi dutela eguna. Musika, baina fanfarrian, jotak abestuz eta bermut musikatua. Zer gehiago behar dugu? Hasi ziren jaiak ostiralean hemen Lizarran, baina gaur aste arte zertara urbildu sari egoizean. Bueno, urtero lez jota errondatxo bat egin du Estelan, lehenengo 10 edar bat egin, hautza berotu, da gero kaletik zier, jota batzuk abestut, oitura zarra jauntzin. Baina zerreko zu, jota talde bat edo herriko lagunek? Ez, hainbat herritako jentie dau, joteruek, eta bueno, batzenga danok hemen Estelan, 10 bat inaz, da gero kaletik errondatxo bat. Que hizo a San Fermín llorar.
Lizarrako jaiak hasiak dira, baina zuk, ez dakit atzo gauean parrandarik egin zenuen? Ez. Ez genuen egin parrandak, gaur goizean dianak ere egin ditugulako. Eta zer dira dianak? Ba, dianak dira, zu goizean goiz jeiki, jendea parrandan jarraitzen du, eta zu jantzia jantzi eta jotzera. Goizean ez igara 8:00, 8:00-tik 9:00-tara, gero 11:00 hartu dugu, arrautzak eta urdai azpikoa, eta guain, pixkat bermuta orduan jotzera beste ordutxo bat. Bueno, aste arte honetan Lizarran gazteak ere kalera irten dira, zertara irten zarete gaur? Torri gara zaunka kontzertua ikustera eta gero mazkaria dago. Zer da, bermut musikatu bat? Hori da. Eta gero egunan zehar, Baskariaren ostean, arratsaldean kontzertua? Badago pilota, eta gauean nola egin arte. Eta zea maiz. Bueno, ikusten duzuelako giro honean jarraitzen dugu Lizarrako jaietan. Berarte! Wow! Gora bihotza! Ring, tring! Ez ditugu orain jota kantatu behar edo Tin! Gozen! Aliza igu timbrea jotzen urrengo gombidatua, jota erritmoan. Jotake gonbidatua etorri arte. Ondo nintza. A ver. Zatozte. Zenik esango nuke gaurko laguna, gaur ere bisitan datorkiguna ezagutzen duzuela, eta ongi gainera, nik uste Euskal Herrian zehatz eta mehatz oinetako hauek berak bakarrik dituela. Baino, nik... Ikus mesedez, ikusetako za. Mesedez, jainkoan... Bueno, jainkoan izanean ez. Ez, drag queenen izenean. Drag queenen izenean. Baino, nik aldera importante badakat, oso garrantzitsua. Eta hori da? Beha egiteko. Ustez garrantzitsuena, osea, horregatik nahi dut etortzia, eta da, jakitia zenbat zentimetro dazkan honek. Aba, jakin ezagun. Albina Stardust, gure besoetara, Gabon! Eta gona zure bihotza ere, Albina! Pus! Kaixo, cariño, mucho eta bestiak. Oso ondo, hemen txerdian, gurekin batera. Erdian, zer dut erdian. Oso ondo eta zue. Ondo! Oso guapa, mesedez. Kuriosidadez. Esango dugu, zer dut gaude, kuriosidadez. Baina eske baitu hauek. Superprest. Osea... Baina Albina ikusitan ogalesi, gainerako galderak ere aztu egin zaizkio. Ai, barkatu! Galdera, garrantzitsua. Zenbat zentimetro antutzea hauek jantzita? Zenbat uste gozo. Ba, esango nuke, 23. Honek dozena, pare bat dozena, 24. Gutxiago, 21 bat. 21 zentimetro. Eta hauekin, zekao. Bakarrik? Bueno, plataformak, baina abarkak ere badira. Noski. Hauekin dantzatu daiteke, trinteron, teron, tirorirori. Saiatu zara, baina ez daki... Ja, igual... Oso segurua den. Ez daki. Baina irezte fashion. Mesedez, osea, gauza bat, ama, aita... Urrengo lentzer hori, ez? Urrengo gabonetan lentzer hori. Olentzerok jantzea. Begira, edo Mario Ringik, oso polita hori ere. Ni olentzero agunean hauekin nahi entertan. Begira, hauek dauzkagu olentzerorentzat, eta hauek izan daitezke, baipatutako Mari Domingirentzat esate baterako. Adibidez. Hauek gehiago idagokitzen dute ezakit, gauean lotara joan aurretik jazteko, ohera bidean jazteko oinetakoak, horrela ez? Ohera glamour pixatekin. Baina, zuzema pelikula jarrita, bai. Hombre, honek gora dakar dana. Ai ama. Itxoin. Ai ama. Bai? Gora eta gora beti? Gora bihotzak eta gora plataformak? Ai ama. Gora eta gora beti. Ai. Jarraitu nahi baldin bazue, lastzai. Ez dakit. Baina, bia jarritan dituzu edo ze martxa? Ez, bat eta bat. Bale. Bia jarriko ditut, baina bestea barruan. Bestea barruan, hori, asko zobeta zeta. Gainera, jazteko, hau niretzat. Luma, bale. Jantzi luma, gora luma, noski bai, Gora luma beti. Eta orain gora luma da gure pasarela. A ver. Ai ama, ai pasarela. Venga, gora eta gora beti. Baina jarrera, oso ongi jarrerarekin, Baina beira, Aizu, oso ondo. Venga, aurrera, minik hartuko, Bat. Pum. Venga, gora bihotzak Albina. Eta vuelta, pum. Gora, Epa! Ai, ama. Ongi etorri Albina. Gaur arroxa kolorez pintatu nahi izan dugu platonetara. Ni iristerako bukatu da programa. Pazientzia no. Alta, miren, irabazik oso 21 zentimetro. Guapa, tonta. Eta txokatzin doia izan du bezez, Alta, miren. Aberiarik ez dugu beharretan.
Barkatu, oso ondo ibiltzen naiz. Ongi etorri gure etxera? Mila esker. Hau hemendik aurrera zure etxe ere bada? Hombre, pues gaztora garria leku hau. Ze, etxe hau besteak beste dago zarautzen eta zarautzu dudan, guai dago. Bai. Zu barrukaldekoa zara izatez? Bai. Zer modu zure duda? Bueno, oso ondo, oso lasaia, oso gustora, ni Sanferminetan bakizu gana izela, pues, atope eta hori. Segia da, gaur ere bero handia egin duela, bihar oraindik eta bero handiagoa espero dugula. Zu Albina Stardust zara, baina horrelakoetan jartzen zara beltzaran Stardust. Bai, ez jartzen igual gorri Stardust, baina beltzaran ez. Eta arroxa Stardust zegoen barrenekin. Igual jartzen naiz arroxa, bai. Baina ez bereziki maite horrela eguztitan izan da... Ez, eguzkia gorrotatzen du, da super txarra. A ber. Da oso txarra eguzkia. Eguzkia polita da. Eguzkiak ematen duelako vitamina C. D. Vitaminaren más maravillo. Eguzki behar, ez da? Neuronak ez dauzket beratu dikez gaur. Claro, ze eguzkiak D vitamina ematen du, baina neurono batzuk erre ere egiten ditu orduan tamaina. Eta gaur ze gertatu zaio lo hartu dula eguzkitan eta vitaminak eta danak neuronak erre itezko. Bueno, Albina, etorri zakuta, Albinatik itzengo dugu. Albina galdera bateko iztut, Oso guapa torriztea, eta ni beti fijatzen ez Instagramen jarraitzen dizut, eta zure lookak dia oso karakteristikuek. Nun erostek jozu? Ba, bera, asko egiten ditut nik. Zer nik josten dut. Baina gero, bakizu AliExpress, eta Shein, eta Berska, eta lakoetan ere erosten dut. Baina egin zuk zer horrek ere egiten dituzu? Bai, egiten ditut, look pila. Hau justo ez, baina egiten ditut pila bat. Nire Instagramen ikusitazkizu pila bat duk. Albarka horiek Instagramen ez dira eroste. Osea, ikusten ditugu Instagramen, baina AliExpressen, Sheinen eta ez dira erosten. Ez dira erosten. Baina nik jakin edet, hola montatzen, ze, bueno, hori da erabili bardan terminoa ez, zenbat denbora tardatzen duzu? Ordu bat, ordu terdi inguru. Baina nik jak praktika handia daukat. Nik astero egiten dut, orduan jak egiten dut pizpaz. Baina bestela, 2 ordu egon naiteke, 3 ordu ere egon naiteke lukaren arabera. Esan dezu praktika asko dakazula. Noiztik, gaur hola, noiztik damakizu, itxoin hola, a ber, eske... A ber, plano hau ez da gustatzen. Plano hori da zapatak erakusteko. Behar ditugu hori da. Abarkak nahi ditugu hemen hori da. Hola, hori da. Abarka plataforma du. Hombre, ai ama. Noiztik damakizu drag munduan? Ba, bera, ni 18 urterekin, ni beti zatu travesti jaio nintzela. Ni zatu travesti jaiotzen garela. Baina gero 18 urterekin, joan nintzen unibertsitatera nintzen makiajarekin probatzen eta 2018an, atera nintzen ofizialki Albina Stardust bezala. Osa, egon zen lehen da biziko aldi bat? Bai. Eta izan zen Jogrina Borobagatik. Oh, Jogrina! Hombre, eske da munduko izarrik handiena, mesez da gaurez. Eta zer moduz lehen da biziko aldi gura? Ba, oso ondo joan nintzen nire aizpekin, ez dagoen bakarrik, nire aizpak Donatela mani, eta Susi Pusirekin joan nintzen Iruñera, eta elkarrekin egin genuen, eta horren super ondo, super gustora, eta super aldun duta egon nintzen. Eta nola uste zu evoluzionatu dula drag mundu honek, bat hemen Euskal Herri honetan, 2018tik, 2023 azte azken urte hauetan, bastanteko azkunde eta bastanteko visibilidadea eman zaion gara da. Bai, eta gero eta travesti gehiago gara, eta hori da zoragarria. Gehien bat, adibidez Iruñan arrotasuna bihurtu da Iruñako Fashion Weeka. Orduan, urtero ateratzen dira travesti berriak look zoragarriekin, eta baten gara hilabeteak look hori prestatzen, arrotasunaren egunerako looka. Eta zuk esaten duzu bizitzan behin denok probatu beharko genuela. Zergatik? Ba, dragak askatzen gaituelako. Draga dirudira mozorro bat edo eskutatzen garela, baina ez. RuPaulek dio ez garela eskutatzen, baizik eta gure nortasuna erakusten dugula dragaren bidez. Orduan uste dut guztiok probatu beharko genukela, nahi dugun moduan, ze draga ez da izan behar femenino, askotan hori petxatzen dugu ez, dela hilorde bat eta takoiak, baina ez du zergatik, izan daiteke hilorderik gabe, takoirik gabe, izan daiteke bibotearekin nahi duzu bezala. Probatu behar dugu, experimentatu behar dugu. Bien probatu nun, aber topatzeten argazkia eta lakutzik ez zuten. Nitzan pelotari bum-bum. Ai, baitu, izenak ingabizala. Adibidez, ze izen jarriko, ze drag izen izango nukenik? A ber. Ai, jakin nahi dez? Ez zaila, jarri dezakegu, Miren Nogales. Miren Nogales. Zurean ondia torre esate baterako, Albina Stardust. Nire lagun batek esan zidan, Albina, zinei oso txuria eta erosin un hilorde super hilorea, esan zidan, Albina dirudizu. Esan nuen zepolita. Albina. Eta Stardust da, David Bowiek bat zeukan alter ego bat, Ziggy Stardust, eta ni nintzen nerabea, eta en plan, eske estralurtar bat, naiz, nau inor ulertzen, eta ergatik jardu nuen Stardust. Gaur egun ez nuk izan aukeratuko. Baina hori da internazionala, ez? Albina Stardust, dirudina izela Oskarretako irabazle bat. Igual izan nahi. Albina, gauza bat, zu jun pentsatzen, ze izen drag jarriko ziazu nahi,
bukaeran esan nahi baldin mazu, eta lehenengo, behiratu pantailara. A ver. Susto! Hostian. Divina Komedia naiz, oso zarragarria eta oso guapa ikusten dezuten bezala. Nire galdera Albinaren zera da, badakigu artisten bizimodua gauza komplexua eta zaila dela, eta badakigu bai, bikotekideen harremanen mundua oso komplexua eta zaila dela, eta duan galdatu nahi dizut, nola egiten dezun, bi gauzak batera eramateko zure maitale eta amante eta artista lagunarekin, ez dezio, ni. Mazte bale, erantzutea, nik entzun nahi dudana. Muxu handi bat. Eta kaldera berako da izut Divina Komediak, baina erantzuna ere berak iradoki dizu. Ez erantzun nik entzun nahi dudan. Ba, oso ondo eramaten dugu, egia esan, begira, nire ditutu dut, guk erlazio irekia dugula adibidez, eta, bueno, modu irekiena esaten dugu eta ez dugu arazorik, eta erlazioa da zoragarria, ze, badugu, denetari lan egiten dugu elkarrekin, gero, maitasuna dugu elkarrekin eski dena zoragarria. Eta pare bat urte da mazkizue batea, holtza gainean, ez da? Bai, pila bat. Eta, zemuz da lana batea itea? Pues maravilla, eski imaginatu badugun kimika. Odan estenatokian hori nabaritzen da, eta super ondo pasatzen dugu, eta parrandia egiten dugu elkarrekin gainera. Divina da munduko pertsonarik divertigarriena. Zoduzu ezagutzen, mesetza favorez, ezagutu Divina Komedia, dela bakarrizketari zoragarria. Eta, hori da. Eta bera, niego naiz, astelenean burlatan nire jaioterrian, Maruxekin, Maruxak direla ere, bueno, maravilla bat, Mendillorriko travesti batzuk, eta gero, aste artean egongo naiz, Aretxabaletan Divina Komediarekin. Aurkituet nire drag momentu. Horren zain geun denok Iban Garzia eski. Pelotari, behitu. Pelotari zer? Pelotari bum-bum. Hau naiz ni, kustututen bezala. Pelotari bum-bum. Beira. Hori zuzara? Hau ni nahi. Pizka bat txika loraz, Egia da. Bai. Genial. Txueka. Hori txinen. Hori esuna. Wow, ze kultura, cariño. Ezatek jantzi ginen du. Txukan bizi izan nintzen Madriden. Bai, que maravilla. Orain galdetu nahi izun, zekao, estenatokiak eta bai, baina telebistako fokupeak eta ere ondo ezagutzen dituzu, ja? Bai. Estak beste piba zueken ere maiz ikusi zaitugulako. Hain famatua, cariño. Bai? Baina, ez, behar bada, bueno, igual zuk ere esan dituko duzu, gaur ere etorri zarenean eta Albina modula etorri zarenez gainera, hor kalean eta bazebilen jende bat interesarekin, zuri begira. Ziru ditxusiak, mesetze favorez. Bueno, gira esan, berdin du famatua izan edo ez travesti bat ikusten duenean jendeak, bueno, jendea txoratzen da, eta kriston interesa dauka eta flipatzen du gurekin beti. Bai. Ez beti onerako, baina orokorrean bai. Peajetan eta igual. Karo, Justo gaur etorri nahiz eta peajean ordaintzeko izan da kuadro bat, etorri nahiz honekin, ez nuen txartela atera kuadro bat izan da. Osa, iritxetik bertatik etorri zara, gisa honetara. Bertakoak sorpresa hartu du, ez da? Ba, baitzu beste sorpresa hartuko ezu. Uau, nola sartu deten! Bai, hoxe, beira, galdera sorpresa, bigarrena. Xamortz, bueno, ni xarmalen nahi, Albina Estarrazen drag alaba. Ta nere galderain baino lehen hau, nahi eta guizatea espazio publizitario Albinak bere abesti berrie promozionatzeko. Jain baldin badezu, pues hashtag arribitxistak denak streameatzea. Oain bai, nere galdera da, ta seguro nau, Euskal Herri guzti jakin nahi da. Zertan nau haintxo bertan Albina Estarraz murgilduta. Zer da bere egunerokotasunen entzuten dona, ze abesti, ze disko, ze pelikula, ze seriekin dago hain como obsesionado. Ba, bueno, hori esan da, asko maite zaitut, eta aurrera, aber noi doaren. Gora Xarma Leone, mesede. Xarma Leone. Xarma Leone da maravilla bat. Goierri tartraka. Total. Orduan, galdetu dizu? Zertan murgilduta zabiltzan. Eta... Arribitxi da udako abestirik onena, eta guztiok entzun behar dugu Arribitxi, plataforma guztietan, ez da gorez erosi, jan nahi dut, cariño, erosi abestia, ez zoragarria. Eta gero galdetu dizu baitare, egunerokotasuna ze serietan engantzatuta zauden. Mira, seriarena badakiz zergatik esan duen. Ze orain txatera da Heartstopper, eta ninego obsesionatuta Heartstopperrekin, da munduko, esango nuke, serierik onena. Eta guztiok ikusi behar dugu. Heartstopper, bai. Albina, nik zalantza daukat, hemen ari ikusten drag bastante badaudela, ez? Asko azidazken urtetan euskal drag panorama, badauzkagu Lady Dragma bezala baitare. Neskak, ez? Hasi dira draga egiten. Baina zer botatzen duzu faltan euskal drag estenan? Ze behar da horretik humor? Galdera oso na! Ez dokin? Haini badakit. Ba, begira, nik ez dut ezer faltan botatzen gure komunitatean. Faltan botatzen dudana da,
herriko eta gehien bat hiriko jai guztietan travestiak egotea. Gasteizeneko jaietan, Iruñako jaietan, Bilboko jaietan ere egon margara travestiak, zegara zoragarriak, eta travesti berriak ere. Nik eskatzen dut, eta jak Euskal Telebistan gauden, Euskal Dragen reality bat. Ai, mesedez, a favore. Zuzendaria non dago, cariño, entzun. Reality bat, Euskal Dragen reality bat. Gubio, zuzenduko deu, Iban eta ni epaimaikide. Rupo eta Michel Bizar. Pizkat anti-reality, nik tragak direlako bakarrik. Bueno, ikusiko zenuke. Albina, estardaz, Galdera. Galdera, garrantzitsu, baina ez que igual galdera hau ez dizue inoizin eta ez dizue inoizingo. Zer moduz Albina? Herri kirolekin. Bueno. Ondo. Interesgarriak dira, Zer moduz zu herri kiroletan? Pues ez dakit, ez dut uste oso nan izenik. Bueno, da ikustea behin, amuari koske egitea, eta gero ja hortik aurrera ikusiko genuke berriz ere. Momentuz ikusi ze ari den egosten oraintxe, right now. Lizarrako festetan. Ander eta Harria, kaso hontan, gizonezkoen mutilen arren erronkarekin aurrera. Arren? Lizarran egosten, nor eta gu! Beroa jarraitzen dugu. Bueno, batetik, plazerra Albina gora bihotzaken izateaz. Maravilla. Bueno, eta erronkarekin gatoz. Leo, Ekuadorretik dator, erronka egin nahi zuen, probatu gure zuen erikioa. Eta Harria badakizu, sakuarekin, beti ongi etorriak dira kanpotarrak. Eta gero, dekouen bestaldetik Jon Lizarrakoa, eta erronka egitera, Harrian. Bai, bueno, hemen nazionalide berdin da, hemen gogu eukitzia da, eta, bueno, guk danak animatzeko, gure kiroletan partizipatzea, eta, bueno, Ekuadortik munduko zen lekutatik, gu presteak usteko, Errekorra 25 segundutan dago. Leo, zu hasiko zara, koge sitio, hortxe lekua. Hartu zure lekua, Leo. Mentxe. Nik egartu dutetan ere, Leo. Ekuadorretik Lizarran, zuzenean, gurekin erronka egiteko prest. Barria kronometroa. Hortxe, 3, 2, 1, aurrera! Venga, Leo, gora, Leo. Aurrera, Leo, eta gero garrizera aztera, Leo. Bai, Leo, buelta, oso ondo, ahí, Leo. Leo. Leo, lasai dijoa. Hortxe, Leo, muy correcto. Venga, Zibitabas. Leo, azkarrago. Asmoa da Leo alik eta azkarren egitea. Animo. Lan erdiak egin ditu Leo. Hortxe. Última vuelta, venga. Datorren urtean takoiekin egin. Azken vueltarekin Leo. Ekuadortarra bera sortez. Leo. Guazen, Leo. Venga, eta azken txampan. Venga, Leo. Zera ikusten. Hori! Hogeita mesortzi segundu, 38. 80, Bien. Rápido. Ondo, Leo. Orain, Davidek nola egiten duen. Hartu lekua. Pelazo, David. Bai. Zakuko zintekin grabatu gabe. Gaina, brillante da acá, Kalitate ona, kalitate ona. De vitamina asko. Brillante, bai. Es que pero y te Vale, va. Egurra. 3, 2, 1, aurrera. Venga. Hau nola da? David. Albina, nik ikusten dut Euskal Dragen kirolen erronka. Bitxu, que rico hagas, abiadura hartzen dut. Aiama. Tranquilo. Travestiak Mikrofonoa. Hau David. Baina nik zaidu, Aurrera, segi jarraitu. Venga, David. Aguanta, David, aguanta. Aguanta, venga, azken vuelta. Venga. Oso ondo. Eta ze ondoro idan? Egin dira Estilosoa. Listo. Oso ondo, David, venga. Ya. Abilak berdin, 28. Ondo, David, oso ondo. Hogeita hemezortzi eta 71. Empate. Empate, gaurkoan. Bueno, ikusten duzu hemen Lizarran giro honean jarraitzen dugu eta giro honean jarraituko dugu asteazkenera arte. Bihar Gasteizera goaz, bueltan Andre Mari Zuriaren jaiekin. Eskerrik asko Ander Harria, David, Leo eta familia. Vamos a Lizarran. Eta nioa, bai, jarri hemen, jozokin lasai. Joago naiz, poliki. Eskerrik asko jokin etortzagatik. Gero zuri emango izik. Vale. Txorkatu jaiak handikan behar ditugu. Ez dugu gatu relajatu gabe, no, bales.
Ai, ama, kariño, gizaude. Hau, badakizu zer dan! Badagoa interneten modeluak nola erotzen. Oso laxe nago. Baina lasai oso egoeteta. Erakusko dizu. Albina, eskerrik asko. Esker maitea. Honi, eskerrik asko. Haupa, Barbie. Haupa, arretzile egin behar da. Zu, cariño. Eargeizia. Barkatu, azken orduko deia. Albistea, azken orduko albistea, cariño, eutziazu. Eta bai, oso ondo bihar ere, esaten diate, eguzkia aterako dela non. Busti.